Internet bidez lor daitezke, landareentzako ongarri gisa iragartzen dira, baina atzean laborategiko drogarik berrienak eskutatzen dira. Research Chemicals deiturikoak dira. Así como en Inglaterra. Ingalaterran adibidez, hainbat nerabe hilda internet bidez erositako sustantzia hauek kontsumitu ostean. Oraingoz hemen ez da halakorik gertatu. Ha sucedido, no tenemos conocimiento. Eusko Jaurlaritzarekin batera lan egiten du arriskuak murrizteko Ailaket elkarteak. Euren analisietan jasotako datuek ere baieztatzen dute droga berri hauen kontsumoa oso urria dela Euskal Herrian. Horri buruz badakiguna da kontsumoa oso minoritarioa dela, ez jakitasun asko dago efektuekin, batez ere epe luzeera. Alkola eta tabakoaren ondoren, drogarik ohikoenak aisialdi guneetan, haxixa, anfetaminak, estasia eta kokaina dira. Si queréis analizar alguna sustancia que tengáis... Ailaketek sustantzia hauek analizatzeko aukera ematen du, doan eta anonimuki. Esan diate analizatu dezakela hau hemen. Eta zer da, edo? Bueno, esan diate espida dela. Bale, beitu, egingo diogun lehenengo frogarekin jakingo dugu ea espida den ala ez. Jendea nola ez dakien zer daukan aurrean, ez dakize dosifikazio egokia eduki behar duen. Ordu gutxitan erabiltzaileak jakingo du bere laginaren emaitza zein den. Gainera, higiene eta prebentzio jarraibideak ematen zaizkio. Ongi txikitu behar dela, momentuan erabiltzea turultua eta botatzea, zandakatu sudurtzuloak, eta ondoren suerarekin garbitzea. Helburua hartuko denaz jakitun izatea, kontsumo adina atzeratzea, bakarka ez egitea, eta droga desberdinen nahasketak ekiditea.